on txorinetarrok, eta ongi etorri denboraldiko azken saiora. Uda hemen daukagu. Krema ematen hasi gara. Autentiko. Hoi, ekipokoak esan dutena, baina hartuko du hemen Men in Blackeko lako bat, begiratu zazu ona, mesedez, flopa! Hartu eta danak astu, zein dugun da atzoko errezeta berdin ingo du. Ba, ez. Eskaera daukagu, ostirala dugu, eta ostiraletan bakizue famatuen bideoak izaten ditugula. Eta, bueno, honena ikuste izango da. Gaurkoa benetan famatua da, bere hotza entzun da, bueno, zer esanik ez. Eta eskaera, bueno, xelebrea eta ona. Saltxerua behar. Bota. Aurrea. Kaixo Zigorret Armin, Zeguerdion, kaixo txorianeko ikusentzule Fidel guztioiei, Alex Padilla naiz, eta esan digate nire plater gustokoena zuei eskatzeko. Eta niri zalantzari gabe, katxopoa gusta ez zait. Katxopo on bat, mai baten gainean ja, hoi da, luxua netzako. Hori bai, netzat oso garrantzitsua da, horrek ezpiko goxo bat on bat eukitzia, beraz, nik hemendik gomendio hori eskatzi zuet. Esaia zue zindan katxopon batiteko barrezeta modua, zerbait osagai bereziren bat ere sartzen badio zu ere, esaia zue, horretzen gona izelako behira. Eta Armintz, jake bai zuta biok Tolosan bizigean, joiazu gero timbria, eramatiko ez da? Zenazun plater hori, ze guztua afalduko ez, nik katxopoa bazkaltzeko, afaltzeko, gozaltzeko ere, bai, ez duten igual gozaltzeko katxopoa. Bueno, hoxe, eskerrik asko bikote eta animo. Eskerrik asko. Egia da, gaurko asmoa zan, Armintzek eta nik ezer ezeitea, eta hemen Alesen monologo bat utziko genizuen, da bera bakarrik, kontu kontari, eta entreteniluta egongo zineten. Seguro. Eta nik, egia esan, hemen osagaiak egongo dela jentea begiratzen da, zein behar du Iturrietak? Ba, Iturrietak lupia katxopo bat egingo du. Zerbait ezberdin egitea nahi nuen, betegarria berdina izango da, katxopo batek eramaten duena, hau da, urdaiazpiko ona, eskatu diguten bezala, gero gazta, ze froga egin dut etxean, eta gazta xerrarekin, ez da ondo geratzen, orduan gazta birrindua, eta gero lagungarri moduan zer, ba, piperfesta. Niri piperrak pila gustatzen zaizkit, eta ingo dituguna piper morroak, Gernikako piperrak, Ibarrako piperrak, eta pikillo piperrak. Gure lau piper zoragarri hauek, lagungarri moduan, katxopo berezi honekin, eta honek utzik ezin du egin. Armintzena ere, nik ikusi du pixkatu lankoitik, eta horrek ere, ziur, ez du lotzik egingo. Ez du utxik egingo, nik Tolosako batek eskatzen baina katxopo bat, nik katxopo bat egingo dio. Torrela, eskatzen diren moduan. Urdaiazpikoa gustatzen zaio, Urdaiazpiko on batekin. Orduan, izango da katxopo normal bat, non txal xerrarekin egingo duten, Urdaiazpiko eta gaztarekin betiak, katxopo normala, baina berezitasun bat izango du, nik ezagutzen dut, jatetxe bat hor Madrilgoa oso ezaguna dara, Fischmuller izena duna, eta berak egiten duna da, arrautza egosi batekin, hau da, oso gutxi eginda, gainetikan botatzen dio ja katxopoa eginda dagoenean, eta boiur pixka batekin amaitzen du, beraz, iruditzen du zait, kriston errezta, erreixa eta gozoa, eta seguru nao, Alexi, asko gustatuko zaioa. Bueno, lagunok, ez da azken saioa delako, baizik eta nik uste dut errezeta hauekin ziur zuek lupia honen moduan amu hartu duzuela, geldi hor, eta begira nola jungo dan, lehen errezeta. Piper morroak olio zigurtzi gaztz pixka bat gainetik bota eta baratxuri buruarekin batera 40 minutuz 200 grautara labean erren. Gero moztu ataletan da bere baratxuriarekin batera pixka bat erregozi. Pikillo piperrak baratxuriarekin salteatu eta pixkanaka konfitatu egingo ditu. Gernikako piperrak eta Ibarrako piperrak olio berotan frijitu eta gorde. Lupia ireki, ezurra kendu, azala kendu eta jarraian gazta eta Urdaiazpikoarekin bete ondoren irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa eta piperrak frigitzeko erabili dugun oliotan frigitu ondoren zerbitzatu piper akelarre honekin. Lanean az gaitezen, da esandakoa lehenengo, labea 200 gradutara daukat, piper hauek garbitu inditut, uretatik ondo pasa, oliba olio txorrotada bat, eta baratxuri buru batekin batera, labera jungo dira, 200 gradutara, 40-45 bat minutu. Gehiegi ez utzi, ze piperra lehortzen bada, gero zuritzen zailagoa da, eta hori, lehorrak geratzen da. Orduan,
hemen garrantzitsua, temperatura altuan, guk sukaldean iten gendun, sua izaten gendun, da zu gainean erre, eta azkenean da, guk subitzeko. Zikilloare horrela egin da. Erre zutan, azala kendu, eta... Listo. Eta honekin zegoen da, Baratxuri burua. Baratxuri buru honi gero, moztuko dio landa, bere aragi guztia atarako diogu, eta hauekin batera utziko egiten. 200 gradu eta gogoratu, 15 minuturero, buelta emango diogu alde guztietatik erre dadin. Da gero jongo naiz, pikillo piperrak martxa jartzen. Gure gaurko errezetak saltxarik ez dauke, baino badaukagu gure gaurko protagonistak saltxa galanta. Zergatik esaten dudan, saltxeroa dalako. Alex Padilla ikusi dezu, bideoa, eta nabarituko zenuten, nahiko saltxeroa dala, bai, horrelaxe da, bera bilagunatarra, baino, esan duen bezalaxe, Tolosan bizi da gaur egun, eta, bueno, etxe honekin lotura handia dauke. Adibidez, Gun, Gazteako Gun programan, berak Padillaren diarioa aurkezten du. Bai. Gainera, Radio Euskadiko Bulebar saioan ere parte hartzen du, ETV baten estanda saioan ere parte hartzen du, hau da, zein dan Euskal Herriko artistarik oberena, aurkeratzen denan. Horretaz gain ere, saltxa pilo batetan ibiltzen da. Hau futbola ditua ez da? Futbola ditua, bueno, nik usten dut aurten ja pixkatxo bat gehiago. Zergatik esaten ditut hau, Errealak, badakizue, kopako finala irabazi zuenean. Baina aditu moduan, ez? Aditu moduan, juntzan. Ez dakit aditu moduan joan zen, edo saltxa pixka bat jartzeko joan zen, baina seguraski aurten ja asko ikasiko zuela. Bera, hortxe ebilizan udaletxean kriston ambientea jartzen, kriston giroa jartzen. Bueno, nik uste dut Alexeri jartzen diezuela futbola, ero tomatea nola erein azaltzen, ero ondartzan gimnasioa nola lan egin azaltzen, ero snorkel nola egin, edo zer aterako da. Ondo egingo dula, seguro. Seguro, bera artista delako. Eta horretaz gain, badauka berak Zambingo musikala. Zambingo? Hau esaten bali maizu, zuri burura zera atorkizu. Bingoarekin zerbait. Hori da. Tombola bingoarekin zerbait, lotura daukan zerbait, baina. Bida, nik kontatuko dizut nire esperientzia. Nik badaukat, ezagutu nun, bapatian ezagutu nun, esango dizutu nik Tolosan bizi naiz, eta ostegun batzan, ze pintxopotian gauden eta horrela, eta pintxopotian, badaude taberna batzuk hor zerkausiaren onduan, eta, bertako tabernatara junitzen, eta hor zerkausian, kriston ambientia zion. Kristona, musika jarrita, norbait hitz egiten, eta esan, baina, zer gertatzen da ostegun honen? Ia da, Tolosan, ia astebururo, kriston jira dara. Baina, ostegun horretan nahiko berezia izan zen, da, gertuatu ginen kuadrilla guztia hor zerkausira, eta, bazan, bingo bat, eta, zegoen, padi zegoen, bera bingoa kantatzen. Zenbakiekin eta guzti? Ez zenbakiekin baizik eta, zenbaki bakoitza zan musika bat, edo kanta bat. Hau da, imaginatu, errepidean kanta. Zetako errepidearen kantak entzuten zendunen, hori zuk zeneukan, zure kartulinan ikusi bat zenun ea hori bazegoen. Zenbaki bat dan bezalaxe, berdina, baino kantekin. Eta zegoen DJ bat kanta guzti horiek jotzen. Orduan, zuk bingoa egin behartzen duen, eta bitartzen hasten ziren kanta guzti hauek haitzen, ez da? Eta kriston giroa zion, danak dantzatzen, eta dantzatzen zeuden bitartean, bingoan jolasten. Horregatik handeitzen dio, berak, bingo musikala, zer izan zen oso politxa, oso entretenigarria, eta kriston giroa jarrezun, eta egia da, jende gazte asko zegoela eta horrela, baina zerbait, zerbait berezia, ni ordura arte inoiz ikusi enuna, eta igual, ezkontza baterako edo ekitaldi berezi baterako edo horrela, oso ondo datorkiona. Hemen, ikusi duzuen, nik iten dudana da, latatik atera zeituen eta atera ditut katillu honetara. Orduan, bere latako olio pixkat eta ur pixkat etorria. Ni gustatzen zait, gero lata hartu, eta bertako ur pixkat hartu, nik kasuntan katillu honetakoa, eta ur pixkat botatzea gure piperrek
Hemen poliki konfitatzen jungo dira, eta olioa daukagun hortan, oin likido bat jarriko dugu, eta hemen pilpilantzeko bat, hau da, azkinean pilpila zela, makaiobaren ura, gehi olioa, gehi gelatina, batu iten direnean. Hemen lortuko duguna utziko hemen por, suabe, goxo egiten, eta holako, saltzan lodi antzeko bat lortuko dugu. Hau, emeki utziko dugu hemen, eginda egon arte katxopua, eta ero azkenean jarriko dio, gatz pixka bat bota diot, azukrea bota nahi bai oso pikillo kalterik ez dieten pixka bat, eta hemen poliki hor jungo ditzen. Lupia zuen arrandegian hartu, eta eskatu xolomoak ateratzeko, nik xolomoak aterako izkiot, gero ezurrak ondo kenduko izkiot, eta asmoa da, errezeta honekin, bueno, batzuk goten dira, umeekin burrukan ibiltzen dira, arraia ezin dutela jan, ez? Azalak kenduko diogu, hau da, itxasoko denak kenduko diogu, aragi utziko du, gero fin, eta beti ingo du, eta hau da, etxean, bueno, umeak etortzen badira, arraina ez dutena jaten, bueno, zelako katxopua. Esan aragia dara, eta nik uste dut igual, umeak sinistuko dula. Hau oso goxua geratzen da, baina oso goxua geratzen da. Eta, zuk arrantzatzen dezu? Zigor. Hemen ikusten dutela Lupia, arrantzatzen duzu? Ni txikitan. Txikitan arrantzatzen duzu? Ez, oitura geneukan, nire osa bat ajuten zan pila bat dantxo bera arrantzan, kaina berakin. Gu izan gara bai, eskailuak eta amuarraiak eta harrapatzenan, ibaian zehar, beti gazten ginen, gorak ajute ginen, ibiltzen ginen. Baina, ez daukat, nik afizionik, hemen nire miresmen guztiak, goizeko 6etan esertzen direnak, han arte portuan, iskina batean, eta orduak egiten dituztena. Nik, ez daukat pasatzerik. Bira, nidaget, anekdota bat oso bitxia ere, bueno, nahi txikitan mintzat kirolak itea piloa gustatzen ez. Eta nik iten nun danatatik. Osa, azten itzan jude egiten, gero utzi egiten nun, gero eskubaloien ibiltzen itzan, gero futbolian, gero, bueno, gauzak aldatzen urtero. Eta urte batian, esan nun, arrantzatzea gustatzen zain. Eta esan nun, erosin nun kainabera bat, eta orduan, ez dakit nola, enteatu nintzen, zegoela txapelketa bat. Tolosan, arrantzana? Gipuzkoako txapelketa arrantzarena. Vale. Bueno, apuntatu, naiz? A ber, zer gertatzen da. Enekin ez da ze jarri behar nion amuari, enekin ez da kainabera bat erabiltzen, enekin, benetan, zerrez. Vale. Bueno, askatu zituzten amu arrainak eta horrela, Oria ibaian, hau da Tolosako ibaian, txapelketa zan, Tolosa herrian, ibaian bertan. Eta hortxe jarri nintzen, udaletxeko zubian bertan, botan nik kainabera, eta bi amu arrain atera nitun. Enekin ez da altxatzen. Enekin ez da altxatzen nun horrela. Osa, sokatik antiraka gora egon nun, eta bueno, nik antean nitun, enekin ez da zertzian. Ez egi, bueno, hain hitz egiten ari naiz izango nitun. 8, 9, 10 urte igual, ume bat nintzen. Eta atera nitun bi arrain horrela, eta hor garai horretan neukan lagun bat non bere aitak bai arrantzatzen zula, eta bueno, nire onduan zegoen eta horrela, eta esan diten, armaintzago gainera eman behar dezu, hemen justo zerkausian izan zen, eta zerkausira eman behar dezu, ikusteko, ea nola geratu zaren, nola ez zaren geratu, bale, eraman nun, eta hortikan bilela oinez, entzun nun, zure izena? Armintz Gorrotxategi, bai, 3. sailkatua. Horrela gatu nintzen, 3. sailkatuan, eta 3. Gipuzkoako txapelketan daukan 3. postua, arrantzan. Eta ordontikan ez etin ez gehiago arrantzatu, Hortxe geratu zen, ni ondo geratu nire hemen, jazta. Ostra, ni mendiko lasterketa batean, lehenengo era junitzen, 3. geratu nintzen, esan, nik hau inbar dut, eta gero jarritu nuen. Zuk ez zen du jarritu? Ez, nekin izan dela kriston zortea, enekin, ez tan 3. geratu nintzala onan nitzalako. Baizik eta ez dakiz zergatik. Hemen izan nun sorteagatik. Nik hemen, bueno, ikusi duzue, hau ere patata saltza berrian eroiteko ero zerbait eroiliko du, baina gero nahi dudanez forma gutxi gora dela izatia, ikusi duzue, arantzak oina ezurrak kentzen nahi naiz, olako pintza lodi hauetako batzuekin, denak kenduko izkiot, gero azalak kenduko diot, eta bi paperen artean jarriko diot, eta garrantzitsua, katxopo bat iten duzunean, xerra hartzen baduzu ebe, alden eta finena jarri, betu oina ipatu duzula, Alesek realak iraziz, bueno, realaren finalean gutxokoan genukan afaria. Eta kuadriako batek katxopoak itzituen. Eta nik izan, zapaldu dituzu? Ke ba, nahiko fina dira.
Eta gero da, egia da, beteta eta lodiegia geratu zala. Orduan ikasi zuen, urrengorako, mailu batekin, guk hemen akutzi zuen. Arrainarenak ere, fin utzi behar dugu. Kontutan euki, beiraze lodiera daukal lupia honek. Lodiera hau, utzi behar dugu alen den eta finena. Fin. Orduan, nik hemen arraina ezurrak eketzen jarraitzen du. Eta arraina non daude itxasoan. Orduan, honek eramaten nau niri urrengo gaira, edo urrengo gaia aipatzea. Udaran eta horrela nora joaten zara? Zezu igual hainbeste ez, baina jende asko ni eta beste jende asko ondartzara joaten gara. Guk itzen dugu itxaso eta lurra. Itxaso eta lurra, gehiago mendira joaten zarete. Ez gure etxen demokrazia badao. Bai. Eta orduan, bikotea itxaso gustatzen zaio, eta niri mendia gustatzen zaio. Orduan iten dugu 50-50, erdi. Balioko luke bitako, beraz, zer ematen duzu edo, zer eman beharko genuke, hau da, ondartzara edo mendira igoazenean piknik moduan. Zer izan behar du zerbait, erraza eramateko, ez da, erraza, harina kasu batzuetan, batez ere beroarekin txarto jartzen ez diren produktuak, adibidez, nik hemen kasu askotan ikusten tortilla, patatak eta horrela eramaten direla, gutxi eginda balin badaude, benetan esaten dizut, arriskutsua izan daitekeela. Beraz, badaude beste elikagai asko eraman daitezkenak, seguruagoak direnak, edo entxaladak eta horrela. Pasta entzala bat, arrozarena. Arroza, gauza pilo bat, gero igual, ni tortilla patata, eta gainera gutxi eginda gustatzen zait, bai niri ere gustatzen zait gutxi eginda, baina hori beti momentuan jateko balin bada, ongi, baina eramaten balin badugu ondartzara gainera 35 gradutan egiten duen beroarekin eta horrela, eta oso gutxi eginda balin badago hor salmonellosisa eta bakteria asko hazi daitezke eta arriskutsua izan daiteke, beraz. Ikasi behar dugu edo jakin behar dugu ze arrisku dauden eta kontuan ez ze elikagai eramaten ditugun. Ozgailu bat eramaten balin badugu ongi, baina ez balin badugu eramaten eta temperatura altuan egon behar balin badu denbora askoz, kontu zibili behar gara, ze bestela gero joak. Nik hor, seme alabei, irteera daukatenien eskolarekin, tortilla gustatzen zai askotan. Orduan nik tortilla egiten duan tortilla urdaiazpiko egosiaren egiten diet, gustatzen zai hori, ondo egina, eta gaina zeiduan oskailuan sartzen dut. Hau da, egin egiten duko itzean, oskailuan ostu egiten dut azkar, eta oskailura doa gero. Hau da, eta gero gitartean sartu eta listo, baina hotza da hoela. Hau da, ez egoteko horre arriskurik, temperatura aldetik, horre ondiren somorrotxoak pila bat azteko. Hotza jango duela? Bai. Baina gero komunen ez dela jungo, baita ere. Orduan, aukera nik nahi hau dut hori. Egin eta zehituan oskailura eta ondo inda. Dijoa lehen da bizi eta ondoren ja goxua egotia kasu horietan. Eta hotza egoteko zera biltzen dugu ozgailua noski, eta ozgailua ere, garrantzitsua da, garbi mantentzea, ondo organizatuta izatea gure gauzatxoa, ze adibidez, denbora gutxiekin eta horrela, bagabiltza, egia sartzen ditugula gure elikagaiak eta horrela, nahi ditugun tokian, gaizki sartuta, zikin, eta hor, hobetu daiteke. Nola hobetu daiteke ozgailu bat ondo organizatuta egoteko? Adibidez, atea irikitzen dugunean, ozgailuarena, ate horretan, batzutan esnea eta horrela gordetzen dugu, eta nola atea iriki egiten den, temperatura gehiago sufritzen du, da, temperatura altuagoa iristen da toki horietara, ozgailuaren barruan baino. Horregatik, nik gomendatzen den normalian, ozgailuaren atean eta horrela, saltxak, maionesak, igual ketchupa, eta horrelako ontziak atearen onduan gordetzea. Eta gero, arraina, haragia, horrelakoak, ozgailuaren barruan, bekualdian barruan, gordinik balin badaude barruan, azpiko aldian, eta egositako gauzak eta horrela, goiko aldian, kozinatuta balin badaude. Horrek laguntzen du beti, dana hobeto organizatuta izatia, dana kontrolatuko izatia, eta, elikagaiak asko zeo hobetogo kontserbatzea. Parregura sartzen zait arbintz. Ematen ari zaren golpen guztiengatik. Arrazoia daukazu, baina, isilik egoteko!
Isilik zalan, mesedez! Ez que, hori jartzen zidan, Alese, horako zerbait, ez dakit hori esan duen, ero onartua, aurrera ateratzen da Armintzek esandako eskaria. Ero onartua 10 milioigatik, Armintzen dako, ez dakit, 10.000 eta 500 eskatzen dire, eskaintzen dituzte kartel. A ber, horrela ezita lan egin ekipo, a ber, programa serioa dala gurea. Na hori, azkeneko eguna, oporretan pentsatzen, du badakizu nora joango zaren, udara honetan, bai. Betxo, Armitz, ikusi duzu zelan geratzen den. Xapala, eta esan dakoa ez. Badaukazu olako mailu bat, hemen behin baino gehiagotan esan dizu. Hartzen duzu holan, ipurdi lodia daukan, sartai bat, lapiko batero, hartzen duzu, horrela, fin, eta hau badao. Gero, bestea, eta ingo duguna da gero, urdai azpikua eta gaztarekin bete. Ba, esan dakoa, Armitz, ni zer jungo naiz? Itxasoa eta mendia. Erdia eta erdia. Bai, Girona aldera edo Kataluniara juteko asmoa daukagu, eta bertan, dana daukagu, Pirineoak egia da bertan dauzkagula, itxaso ere badaukagu, orduan, hor zorionez badakit, nire bikoteai berua gustatzen zaio, baina askarraz pertzen, osea, naskatu egiten da. Orduan da, badaki kostaldean, berua handia botako dula, eta egun bat aguantatuko du, eta bigarren esango du, ez dut aguantatzen, guazen non baiteatan, mendira. Eta han, badakizu zer dan, gotokaranak ingoaz, badakizu zer dan, udan mantarekin loitea, hori da, udako placer handienetakoa. Eta niretzako behintzat, dago placer handienetakoak manta jarri beharra udan. Eta, horren bila bukatuko dela. Gero, 3 egunetara astuko zaio, eta esango du, berriro ondartzara. Eta horrela ibiliko gara, batera eta bestela. Egia da, netzako, udak dauken gauzarik okerrena, izaten dela gau beroak. Gauak beroa egite hori madu, eta ezin bali badezu logartu egiten duan beroan gati, gaina ezin dezu ezer egin, ez bali badaukezu aize... Zutzeko, horako bai, aire girotua. Aire girotua, hori da, egia da, nahiko gau zaila izan daitekeela, eta nik pasa ditut gau asko lo egin gabe, egiten duen beroaren gatik. Eta hotzarekin aldiz, ez da hori gertatzen, ze hotza egiten bali badu, jartzen dikezu edo zein manta gainetikan eta horrela, eta ondo, baino kasu horretan nik nahi ez zaitena gustatzen udarako gauzetatik bat. Hori, eta bi, daudela eulipilo bat, eltxua... Nik hor bentsaja daukat, eltxoak eta ondokoari heltzen diotela. Niri zure odola etzaile gustatzen. Bakarri banau nigan etortzen dira, besterik ez da. Eta honi heldu beharko digu. Baina bestela, pikotea heltzen diote, eta alde hortatik libre. Hemen Armitz, ni normalean xerrak izango da izan, gatza eta piperbeltza botako nien. Kasu hontan ez, urdai azpikoa daukate, gazta daukate, eta esan dako, ogi, gazta birrinduarekin, hobe geratzen da gazta xerrakin baino, hau egiten bauzue froga hau. Eta gero, kanpotik bai botako diot, esan dakoa, gatza era piperbeltza. Nik uste dut tamainan... Nik uste dut tamaina batentzako nahikoa dala, ez da? Bai, hau da, umen razioa. Umen razioa, aperitibo bezala etxe edo horrela, ez da? Bai, sarreroko moduan, txiki-txikia, jarri du. Bueno, lagunok, denbora joaten nahi zaigu. Labekoa, buelta eman diot ikusi duzue, gero beste buelta erdi bat ingo dut, atera eta hor garrantzitsua da, gero, aluminio paperarekin estali ero batzuk poltza baten sartzen dute eta izerdia bota behar du piper morroak. Horrekin zer lortzen du, azala oso errez askatzia. Zurituko ditugu, hasiak enduko dizkigu eta gero jarriko ditugu baratxuri atalaekin batera, hemen, labean sartuan baratxuriakin batera, konfitatzen. Besteak, hemen dauzkagu gure pikilloa poliki egiten ari direla, eta esan dakoa, hauek oliba oliotan freketzea baina itxoin, eno aurreratzen ikusiko zuetena da. Sukaldia garbitu gardonak, hau da nik, gero, hemen truko bat, bakizu dagoela truko bat, olakoetan frigitzen dituzunen piperrak eta, zen hau eustatzen zait, zu bizian, eta buelta eta buelta, ez da, askarri inbar dira. Egunkaria jarri, indukzioa bada, bitrozenamika bada ez, indukzioa bada, egunkaria azpian jarri, eta beroa berdin pasatzen du, eta egunkari horiek bota egiten dituzu, dana olioarek ezikin duta. Nik beste trukotxo bat daukat, dala, betaurreko balin badazkezue eta tapa bat, ondoan gatze balin badazkiate horrela. Ja, batez ere, zure betaurrekoak ez direnean, kendu betaurreko horiek. Bakizu nire kuadre... Teknika berria asmatu dugu. Nire kuadriako bati betaurrekoak iasko udan, beroarekin, kotxean kriston temperatura hartzen dute. Eta zeuzkan kotxean gordeta,
eta inzitzaian honek die, polarizatuak hau da. Bai. Ilunetan sartzen zanean argitu egiten dira. Altzatu izitzaien dana, polarizazioa eta dana. Hori igual... Eskasa, merkeak, bai, ez da nongoak izango dira, baina bere betaurreko batek horretarako aguantatu behar dut, azkenen horretarako dira, ez da, temperatura altua egiten denean, eta eguzkia egiten denean, orduan. Bueno, launa. Ez betaurreko erabiliko zituen, baina... Ibarrako piparrak, orduan. Bai, hemen, Gernikakoak inditut, gatza, beldur gabe, eta gero, nazi beti ondo nazi. Hola, azten danean, hoberena, Honek ez du inoiz faiatzen. Eta gero gutxingo honekin. Bea, erreko da. Zugaldarek ezkara, datzen. Bueno, lupia horrek uste zuen, irinetik, arrautzatik, eta hogi birrindutik pasadugu, eta erdite moztu dugu, oso hundia zan, eta esan dugu igual, agian hemen gero... Razio bat baino gehiago aterako da hortik. Baina, buelta emateko hemen, gehien bat zan buelta emateko. Eta hemen pipermorroak inditut baratxuria ikendu indiot burua, ondo atara diot bere haragi guztia, eta gero pipermorroa bertara, gaz pixka bat, eta hemen daude, poliki hauek ere, bestea bezala, konfitatzen. Eta, ja, ez daukau, nik esan dauka, nik etxean iten ditu denean piperrak udan, almiz, gero patata tortilla iten duena, olio hontan. Fregitu behar dudala, arrautza, legatza arrautzatik pasauta, olio hontan. Hori duitzen zaitala. Ikutzen dio, bai, pipar... Ikutxu hori oso ondo dago, eta lupia, badakizu norgera ezagutzen duen ondo lupia? Angel Leonek. Chef del mar. Berea da. Bai, berea da errezeta. Bai, aztontan itzen dugu berataz, itzen dugu. Berataz itzen dugu, eta plaktonataz ere itzen dugu, ze berak asmatutako, plaktona azkenean ezagutzen dugu, denak plaktona zer dan, itxasoan aurkitzen den mikroorganismo bat, baino, guk platerian eta horrela, dastatzen dugun plakton hori, ni pentsatzen dugu, itxasotikan ateratakoa zela, baino ez, beraiek egiten dute, hau da, ura, argia eta karbono dioksidoaren bitartez, beraiek sortzen dute plakton hau, eta ondoren egiten dana da, liofilizazioaren bitartez hauts bat sortu, eta hauts horrek daukela belar edo kolore berde oso argia eta bizia, ematen du kriston zapore, itxaso zaporea, gauzari. Orduan, zuk edo zer gauzari botatzen balen badiozu, kantidade oso txikian lortzen dezu, itxasoko zapore karakteristiko hori. Eta garrantzitsua bak usaitzen oso kantidade gutxian ibiltzea, ze kilo batek 3.000 eta piku euro balio ditu. Hau da, 50 gramoko pototxo batek 210 euro balio ditu. Egia da oso gutxikin, eta nik erabili du, saltza berde bati mota genion, kolorea emateaz gain, kriston zaporea ematen dio. Orduan, alde hortatik gutxi erabilita ez da ingarestia. Zan dezagun, ze askotako ematen du olako poto txiki bat, baina nire honitzen begiratzen. Zerbait derako, zerbait buruan, zerbait egiteko kuadriakoa dira freki batzuk. Nire kuadriako gauza berria beti afari bakoitzean juten naizela, zerbait berria ematea gustatzen, eta plaktonarekin nahi dutein froga bat. Orduan, eskatu dut, froga ingo dut, eta hurrengo denboraldian txorienera ekarriko dizu. Ez da bat ere erraza lortza, hau da, supermerkatura joaten bazara eta horrela, ez da urkitzen igual, internetetik edo, webgune batzutan eta igual aurkitu daiteke, baina... Badakizu supermerkatu berezia dana, autonomoentzako dana... Haundia dana horrek badaukate, baina hori oso osteleritzara bideratutako supermerkatua da, eta ez dela internetetik badaude. Hori bai, ni sartu naiz eta hasieran plakton jartzen baduzu, plaktona agertzen da arraiei emateko jatekoa. Eta algan, eta hori dala, arraiei emateko. Merkegoa dana hori igual ez. Pote batek 19 euro. Bai, hori ez da. Hori hori da pentsua. Bai, orduan, ni bilin ditzen da, zen berkia. Eta, alimento para peces. Hori ez. Ostra, hau ez da bani behar du. Egia da, plaktona denen itxasuan dagoenean, jendea pentsatzen du, balek eta horrela, plaktona jaten dutela, beraie bakarrik, baino ez. Azkenen plaktona hor dago eta da oso garrantzitsua itxasoko jatea guztiarentzako. Edozein arrainek, edozein hor dauden animaliak eta horrela plaktona ere jaten dutela. Badakizu zer dan harritu nagoena gehien, sartzen zara, enpresa horren, plaktonean, eta veganoa dela. Hau da, ez da, nik uste nuen animali bazala, baina ez, hau da, barazki jaleek jan aldute,
Eta nik hori ikusten nuen, eta hori enekienik, beti ikasten da zerbait. Imaginatu, eskerrak baleek ez duten erosi behar ez da plaktonaz, horiek ez da izen bakaten dute, baina... Bueno, lagunok, listo, gure katxopua guk egin genuen hor Fitzmuller jatetxeko eskalopea, eta beraien berezitasuna da olako paella ontzi handi batean horre egiten dutela, ez? Orduan, nik hemen etxetik onantzan etorrenean ideia baneukan, koloreak nola banatu, alde baten gorria, gero gorria eta berdia dago. Bai, jolastea, baina, bueno, gutxi gora bera. Jarriko ditut, alde batean, Gernikako piperrak, piper morroak ere, bestaldetik. Gero, normalen patatak izaten dira, Eta aukera ere dago, nik uste nuen hasieran igual sartu behartzen dula piperren bat edo barruan. Baita. Pikillo batzuk edo sartzeko aukera ere badago. Bai. Hori, gero hemen imaginazioa, bakoitzaren esku. Erabili eta eskura dauzkazuen osaiak, gustuko osagaiak, beti esaten duguna, horiek erabili horrelako errezetak egiteko. Hemen, Ibarrako piperrak, ze goxuak. Netzako danatatikan, pipar guztioitatikan, hoberenak. Nik etxea, erratza pasatzen dut. Nola iten du, Bueno, hau da gure lupia katxopoa piper festarekin. Parkatu zure aldea. Ibarrakoak hemen, ederki. Ez dena daude honak, Piparrak gaintza Gernikakoak, pikilloa, Ibarrakoak, kriston zortea daukegu hemen. Euskal Herri. Eta klima da, nero zerbait, ero guk ondo zaintzen ditugu, baina. Jaina nora guk. Oso. Bueno, kombinazioa hemen, itxasoa eta lurra. Lupia, eta bakizu urdaiazpikoarekin da gaztarekin beteta. Kurruskaria kanpotikan, barrutik mamitxua, zaporetsua, urdaiazpikoak bere ikutua ematen dio. Samurra da. Samurra, bai. Benetan. Hau. Eta gazta egia da, Espero tomei ez gustatzea, eta gu jatea dena. Eta beste laguntzako ingo dugu beste katxopua. Armintzena. Hori da. Katxoponi laguntzeko, beste katxopua. Bi xerrak urdaiazpiko eta gaztarekin bete eta itxi itzazu. Irina, arrautza eta ogi berrindutik pasa eta frigitu gorritu arte. Arrautzak 2-3 minutu zegosi, katxopoa zerbitzatu, arrautza gainean jarri eta hautsi. Boiur berrinduarekin amaitu eta honegin. Bueno, gaurko errezetak ez dauka inungo misteriorik, hementxe daukat nik ura egosten, jaia bero dauket, eta hemen ingo detena izango da arrautza, mentxe barruan sartuko dut. Erakutsi zen egun, hori izarra arrautza esaten dana, galdarrestatu egiteko. Galdarrestatu egiteko, ze egia da, batzutan egiten duguna da, zuzenean uretara bota eta batzutan hautsi egiten da, ez da ondo biribiltzen zuringoa gorringoari, eta hartu nik horrela egiten dut, era errezagoan dalako, eta seguru ongi ateratzen dela. Horrela egingo dut, 2-3 minutuz kozinatu hortxe uretan, egosita gerateko eta listo. Honei, ingo diotena izango da boltxatxo bat, ondo itxi. Vale? Ez ateratzeko, eta hemen daukaten honekin guztiz itxiko dut, bestela, irikitzeko edo arriskua badaukagu. Ordu ingo diot honei korapilotxo bat, ez irikitzeko eta listo. Eta hori uretara sartuko dut. Era klasikoan nahi baduzu arrautza galdarrestatu, gizu ura irakiten dagoene, zu motelean, egon barra, irakiten, baina ez bizi, arrautza sartu eta 3-4 minutu hor. Honek esandako ekaitza apraitzen denbora, 3:14, exactu. 3:14? Bai, baina... Abixatuko didate hortikan, 3 minutura gutxiko gara bera? 3 abisatzeko, 3 abisatu, denbora hartu digute, eta, hau, zeratik doa arrezeta hontan, ze azkenean Fitzmuller jatetxean egiten dutena da, katxopua atatzen dute arrautzak temperatura basuan egindako arrautza batekin, etxean gailu hori jendeak ez du izaten, orduan, guk egiten du gure variantea, eta gero hartu, boilurra eramaten du, eta Fitzmuller barik ni nahi dut itzegin hor pixkat, Patxi Zumarraga, sukaldaria Durangarra, bertan egon zan urte batzutan, oin dago Aranboure jatetxean, Madrilen, kriston ospea lortzen ari dan jatetxea, Aranboure dela azkenean bere bazkidea,
uste da, Ego Amerikako, ez dakit, Argentinarra ero, bere birraitiona ero, ziren iparraldekoak, eta Aranboure da, Aranburu, hemen Aranboure iparraldean, hegoaldean Aranburu, eta jarri diote, bere bazkidearen abizenaren izena. Eta, bueno, hor dago patxi gainean erekin kulturalean juveniletan atezain moduan jolastu zuena, eta, bueno, atezain moduan oso ona zen, baina sukaldari moduan benetan artista da, dola ia zero intzioten, hor dot da Durangoko telebista, doten intzioten elkarrizketa bat, eta berak esaten, baitu, ninaz Durangotaz gehien hitz egiten duen pertsona Durangon bizi ez dena. Zer beti rebindikatzen duela, Durangarra dala, eta, bueno, bere sukaldaritza badoa pixkat hortik, ez? Euskal sukaldaritza egiten du, ikutu bereziak eta ematen dizkio, barazkietan eta artista da, txingarrarekin lan egiten du, eta gu bere jatetxean jateko aukera izan genuen, eta atea ginen janaria belarritatik ateatzen zitzaigola. Handik, gozearekin ez da ateatzen inor. Mendikan ere zigor gaur nik usten dut bi katxopo hauekin ere ez dara goze askorekin irtengo mendikan. Ez, hemen egia esan, ondo jaten du eta gehiek... Bai, zein da? Bai. Nutrizionista ere izan da. Ostra! A ber, saioa ikusten ari gara, gaztean, Euskadi Irratitik deitu diote gazteatik, eta gaur Alesen urtebetetzeari, era. Padillaren Zorionak, Padilla, abisatu. Hau da, kasualidadia, zure urtebetetze gunean, gaur zure bideoa jartzeaku. Bueno, jendea pentsatuko nahi eta egin dula, baina ez, Kasualitatea izan da. Armentz, hau eramango jo, baina nik uste dut tartatxo bat zorionak jartzen duena. Hau ez dula esperoko berak. Ez dakit, ez? Baina, bitu, igandean da LGBT plus nazioarteko eguna, ez? Eta horrekin, beraien bakizu ikurra dela, koloretako ikurrina, ez? Eta hortzadarren koloreak egartzen dituena, eta horrekin, bitu, legunez edo, zer da osasuntxua jatea? Kolorea jatea oso garrantzitsua da. Kolorea da danatatikan jatia. Gure platerean, gero eta kolore gehiago baditugu, gero eta osasuntxua jaten du, ze kolore bakoitzarekin badakizue, ongarri ezberdinak hartzen dituela gureak, gorriakin eta antioxidatzaileak eta izaten ditugu, berdearekin eta hor, lotura zuzena dauka, koloreak jaten elikaduran, eta hor esaten da, plater bat izan behar dela, orekatua zentzu hortan, proteina barazkiak eta, baina koloreak ere izan behar ditugu, ze horrela begitatik ere sartuko da, ez? Nik uste plater polit bat, guk hau kasualidad ez du, baina hemen gorria, berdea, txuria, ez da izertore zaidan burura, baina, danatatik handaukagu. Gorria, berdea, baina, bai. Bueno, nik hemen bitartian, hau txikia eta dena ere diatu zageteltzea, katxopo batek badakize handia izan behar du. Katxopo batek handia izan behar du. Eta ni izan naiz, Asturiasen eta horrela katxopoa jaten, baina hor jartzen dituzten katxopoak, baina izin bat pertsonentzako izan behar du. Bikoteak eta nepi eskatu benitxula, ez? Eta no, es para uno, no, es dos. Claro, bikotea da ni modukoa, ni baino argala, ni baino txikitsua ba. Hartu, eta, karo, mai guztiak guri begira... Eskatzea erresa da, baina amaitzea... Bukatu ingenun tripa motatzen, baina bukatuan jarri zuten, eta nik hor ikusi dut, ez dakit, olako kebab batean Bilbon bada, olako erronka bat, prestatzen dizut olako durun bat, 2 kilo durun dira. Hau da, 2 kilo haragi, eta usteot, gaina denbora tartea bada, hola. Ze agian, esatu poliki jango nuke hori. Hone, jatetxe, Michelin izardun jatetxeetan, dola esatu dute, hori ez da jaten ezer. Jatetxe horietan, 14 plateretan, kilo bat janari jaten duzu. Kilo bat pila bat, da? Zue pentsatu kilo bateko txuleta zue bakarri jan barba duzue. Honek, 2 kilo, haragit, kebapekoa jartzen dizute holan bilduta, eta erronka da, usteot, 5 minutuan, astakeri bada. Nik uste, 5 minutuan hori 2 kilo haragi jateko... Nei, barbaria da bat. 5 minutu oso gutxi. Oso gutxi da. Orduan, ez da, ni pentsatu, nuen ni badokate lagun bat, prestatua, baina oin zaintzen hasi da, eta... ez luke lortuko, baina bere sasoi honetan, ojo, Eta ez bakarrik denboraren gatik, 5 minutu oso gutxi dalako, baizik eta... Denbora eman da ere. 2 kilo hori da. 2 ordutan ere, hori da. Siestarekin agian. Siesta emango ligute, bai. Bai, nien ez kapaza abintza tolako kantidadia jateko eta horrela, badakit, kuadrian badazket lagunak,
pilo bat jaten dutena eta horrela. Eta esaten dut, Armin, zuk gutxe jaten dut, eta nik normal jaten dut. Nik jaten dut, 2 plater postria eta normal, baina beraientzat normal jatia iruditzen zaidala. Ai. Rubio, zuk ez duzun esan oporretan nozoazen. Nik esan dut, hemen Girona noala, gero hemen jente guztia joango da nire autografoak eta eskatzera, banatu dezagun apurua lana, gero, jenteari agurtzeana, nunik hilibia. Sabia, ni aurten Kolombiara nijoa, ze ezkontza bat dauket. Ezkontza batea gonbidatu naute Kolombiara, eta, bueno, baina han nagoela ezkontzan, esango dut, bertako zonalia ezagutuko dut, eta ni joa nire eskalagunarekin aria. Ni Errioxara gonbidatu nintzen da, kejatu initzen Kolombiara egoteko moda, no? Bai, eta bueno, han dagoen... Eta ja onporrak aprobetxatu bertan. Hori da, aprobetxatu eta han dauden, kafetegi guztiak eta, bueno, eje kafetero deitzen dan zonalde berde guzti hori ezagutzeko aukera, eta gero amaitu, itxasoan. Plana. Oporrak berdin askotan esaten du, urruti, zein gertu, disfrutatu, deskantzatu. Ni deskantzatu oporretan ez du deskantzatu. Ni oporretan nekatu iten ez, asko muitzen gara, baina gozatzeko dira, eta pila kargatzeko. Euskal Herrian azkegun tona guztiekin eta horrela, batzutan kanpoa joaten gara, kanpoko guztia ezagutzen dugu, eta bertakoa gero hortxe geratzen zaigu. Baina, bueno. Nik karneta atara nuenean, nire bizio zen kilometroak egitea. Kilometroak eta bide berrik eta herri txikik ezagutu eta batera eta bestera Euskal Herri guztitik ibili, hor nabaritzen zen gurasoak gasolinarako beraie laguntzen zutela. Gaur egun agian enuke horrelako zerbaitenko. Bueno, ikusten duzu, katxopoak ez daga inongo misteriorik, hemen egingo diotena da pixka bat olioa kendu, eta, bueno, honek daukan gauza horrela berezitasuna Fishmullerrean, kriston ezaguna izan zen batez ere COVID garaian eta horrela, nokabida eta gero, ze beraiek saltzen zuten alde batetikan katxopoa, beste aldetikan arrautza, eta zuk egin zen ezagen etxian amaitu. Bakizue hor kasu batzuetan horrelako gauzak egiten zirela, Tolosan ere, ama jatetxeak ere egin zuen horrelaxe, eta kristo negozioa egin zuten hor. Javi Rivero esaten zuen, agian honekin jarraitzen du. Seguretzako gozada bada, dana prestatuta daukagu horrez, ja jendeak eskatu induelako, ez daukagu zerbitzuaren estres hori, bakizu ez, jendea etortzea hor 2 ordu goten dira jatetxetan topera ibiltzen garela sukaldariak, hori ez daukagu, eta guretzako txoioa, eta jendeak gero izta sare sozialetan jarretzen zuen, begira nire abakanto ensalada, ze ona, nire lupia katxopoa, eta bakarrekin zutena da montatu, azkenean honek, sukaldea montatzen badugu, guk alako erositako mueblekin, ez? Zigor, ikusten duzu, hemen ez da zer gertatzen apurtzen balen bazaigu arrautza, ze hori da gauza, inbehar dana da, dana ondo apurtu, dana ondo alde batetikan, bestetikan, hau da, Fishmullerrek dauken teknika berezia, eta ingo diotena izango da, gainetikan, boiur pixka bat bota, edarra. Edo zer gauzak boiurrarekin beti irabazten du. Boiurra osoa gainera, eta nik usten dut hau padiri gustatuko zaiola. Padi, ointxe amango dizute etxea, baina hauxe utzi dazu mesedez guri dastatzen lehen bizi. Hementxe nire katxopoa, gazta eta urdaiazpikoz betea, eta boiurra eta arautzarekin amaituta. Bueno, padirire utziko diogu zatiren bat, ez da? Hasi gara. Gaur bakizu zen bat opari jasoko itxuen. Urte betetze diela eta nahikoa dauka, armetz. Nahikoa. Ez du behar. Bueno. Ez du behar. Zer moduz dago? Ona, bakite hauek. Oso ona, beti. Oso zaila utzi egitea. Guda ez dara, bakizu ikusi duzue, azken saiorako, beti hona ateratzen duen zerbete ekarri zuegu, honekin denboraldia bukatu dugu, baina jakintzazue, iraian txorien hemen izango dela, oporrak ondo pasa, pila kargatu, eta gu bentsat hemen izango gara. Espero zuek ere hemen izatea, ez da, noitz? Eskarrik asko denoi, ni ja hementxe bukatu dut, denboraldia, zorienerekin amaitu dut, beraz, eskarrik asko Patri bueltatuko da iraiaretik aurrea, Patriekin bere lekukoa, bere tokia baita, bera hemengo
bueno, parte da, ezta, txorienena, eta nik hemendik amintzan eskerrak emana dizkizuet zuei guztioi hortxe egoteagatik etxean, hainbeste denbora gurekin, denbora pasatzeagatik, eta urrengo iraietik aurrera txorienek hemen jarraituko duela, beraz, eskarrik asko denai, udara ona izan, eta mila esker. Agur!